Gaurkoan, nik patrika digitalaren inguruko hitzaldi izango da. Betiko moduan, zalantzaren bat edo baldin baukazue, komentarioan atala daukaze zuen kezka horiek idazteko eta noizan behin begiratzen jango naiz, zalantza horiek argitzen saiatzeko, bale? Bueno, gaurko hitzaldekin hasiko gara orduan. Nik patrika digitala zakite ezagutzen ez duten edo ez, baina Eusko Jaurlaritzak sustatutako aplikazioa da, bale? Eta, honen helburua da nolabait plastikozko txartela horiek kentzea, bale? Eta, bertsio digitalean erabiltzea, bale? Gaur egun oraindik bi aukerak dauzkagu, baina suposatzen da hemendik urte batzutara helburua izango dela ahalik eta gehienok bertsio digitala erabiltzea eta modu horretan plastikozko txartel berriak nolabait alde batera uztea, bale? Hori da pixkat aplikazioen helburu nagusia. Eta bertsio txartel hauen bertsio digitala telefonoan eramango nuke aplikazioen bitartez, bale? Ze txartel mota erabili daitezke edo eraman ditzazkegu nik patrika digitala aplikazionetan? Aldatetik Osakidetzako txartela, bale? Osasun txartela. Beste aldetik, adibidez, liburutegiko txartela, gero udaletxe batzutako txartelak ere eramateko aukera ere badago, bale? Pixkat administrazio publikoetan erabiltzen diren txartel batzuk, bale? Oraingoz ez dira asko, bale? Baina, denborarekin txartel gehiago sartuko dira hauen artean, bale? Gazte txartelare horretik dabil, aukera batzuk badaudea. Zertarako balio du txartel digitala? Hemen hau pasaportea eta horrelako gauzekin gertatzen moduan, bale? Identifikatzeko sistema bat da, bale? Hau da, guk txartel hauek erakutsita, nolabait identifikatzeko sistema bezala erabil dezakegu. Gauza da, ze kasutan erabil daiteke? Hau beste aldearen gain geratzen da, bale? Hau da, identifikatzen gaituen enpresa, pertsona edo sistemaren arabera, onartuko du edo ez du onartuko bertsio digitala hori erabiltzea identifikazio sistema bezala, bale? Kasu batzutan onartuko da, beste batzutan ez onartuko, bale? Pixkat horren arabera. Adibidez, gidatzeko baimena, bera aplikazio propioa dauka, bale? Eta ezin da gidatzeko karneta, ez da aplikazioen barruan sartzen, bale? Oraingoz behintzat, ez dakit planifikatuta daukaten hori sartzea, baina oraingoz hori gidatzeko baimena ezin da nolabait hemen eraman, bale? Eta bera aplikazio propia dauka kasu horretan, bale? Baina, irudian ikus dezakezue, telefonoan bitartez, kasu honetan, pertsonanek, 4 txartela ezberdin dauzka, bale? Gazte txartela, liburutegiko txartela, Santurtziko udalaren txartela okerez banago, eta 4. Osakidetzako txartela, bale? Eta, horren bitartez, kasu batzuetan identifikatu daiteke, bale? Hori farmazira joan eta hori aurkeztu dezakezu eta onartzeko kasu hontan onartzen da, bale? Okerrez banago. Gauza da, nolabait, gure karteratik txartela hauek kentzen jutea eta bertsio digitalera pasatzen jutea, bale? Hemen ikus dezakezue adibide bezala pixkat argiago, lehen aipatzen nizuena, bale? Behin aplikazioa instalatuta daukaguna, aplikazio instalatzeko ere, beti egiten dugun moduan, edozein aplikazioarekin, Play Storera joango ginateke, aplikazioa eskargatu eta instalatu, bale? Eta gero ja, ondorengo gauzak egingo nituzke. Pixkat
aurrerago esplikatuko dizuet egin behar ditugun paus batzuk, bale? Oraingoz hau ikusiko dugu. Bueno, hemen ikus dezakezue eta testuan idatzita ere badukazue adibide batzuk, bale? Osasun txartela, gero udalen kasuetan Abadiño, Donosti, Legazpi eta Santurtziko kirol txartelak hor sartzen dira, bale? Eta gero eguneroko gauzetarako, bueno, gazte txartela, irakaskuntzako, bueno, irakasleak direnak, akreditazio daukate irakasle bezala, txartel hori ere bertan egongo lirateke, eta hor liburtegia falta da sartzea testu bazena, bale? Bueno, lehen ere aipatu dizuet eta hor ere agertzen da. Vale? Aukera ezberdinak daude, baina hori, gaur egun ez dira inbeste, ikusten duzue udalen kasuan bakarrik 4 kirol txartela daude eta zenbat udalerri dauzkagu asko, ezta? Bueno, denborarekin suposatzen dut udal gehiago animatuko direla sistema aplikatzen, vale? Azkenean hau Euskal Herri mailako zeo zer da, vale? Hemendik kanpo, Euskaditik kanpo ez dute onartuko segurazko, vale? Bueno, aplikazioa instalatuta, erabila izateko gauz batzuk egin barra dauzkagu, eta derrigorrez egin barreko gauza pare bat dauzkagu. Vale? Alde batetik jakinarazpeak onartzea, eta bestaletik kameraren erabilpena ere onartzea. Vale? Zergatik diot hau, bueno, azkenean, kasu batzuetan sistemak telefonoko kamera erabil barra duka, vale? QR-ak edo irakurtzeko edo horrelako gauzak, beraz, ez badiogu hemen hori ematen, sistemak ez du funtzionatuko. Vale? Bueno, kasu honetan, aplikazio zenean, hori ez badauka, ez du funtzionatuko. Vale? Beraz, bi gauza horiek aktibatu beharko ditugu. Jakinarazpenak eta kamera. Eskubiko irudian ikusezakezu adibide bat, vale? Aplikazioa irikitzerakoa nola agertzen den mezu hori, eta bekaldean agertzen den mezu, esaten dugu. Argazkia edaratzeko eta bideoak grabatzeko, hemen diozu, nik aplikazioari. Bueno, aplikazioa erabili bitartean, oraingo honetan, soilik, edo ez eman baimenik, bale? Bueno, nik hemen gomendatzen zuena da aplikazioa erabili bitartean, bale? Ez badugu erabiltzen ez dauka baimenik izan behar, baina erabiltzen duen momentuan bai, bestela ez du behar bezala funtzionatuko, bale? Bale, oraingo zalantzarik ez daukazute, beraz aurrera jarraituko dut. Sistema hau, bale, suposatzen da, seguru dela, baina beti bezala, aipatu beharra dago, gaur egun, ehuneko segurtasuna ez da existitzen, ez dago sistemarik munduan, ehuneko segurtasun hori bermatzen duena, bale? Ez digitalki eta ez da fisiko aldean ere, bale? Beraz, hori kontuan izan da, sistema nahiko segurua da, bale? Segurtasuneko potente dauka, eta sistema erabiltzeko, segurtasun sistema eta aplikatu beharko diogu, eta hor guk aukeratuko dugu ze sistema aplikatzen diogun, bale? Bueno, alde batetik, PIN edo kode bat jartzeko aukeratuko, bestetik biometria, bale? Biometria izan daiteke, atzaren huella, beste izan daiteke aurpegiko reconocimiento facial edo ditzen dana, bale? Beraz, hor hartz markarena edo beste aukeratuta, hor bakoitzak aukeratu dezala, bale? Azkenean hori erosago egiteko izaten da, bale? Bestela beti daukagu pina idazteko aukera, bale? Kasu horretan, hor ikusten du bezala, 6 puntu agertzen dira, beraz, 6 digito izan beharko lirateke, bale? Bale. Erabilita horretik ere zer egin behar dugu? Bueno, edozein zerbitzurekin egiten dugun bezala, bale? Onlineko zerbitzuretaz ari naiz. Onlineko zerbitzuak direnean, zerbitzua erabili aurretik, lehenengo, beraien nolabait kondizioak edo ezaugarriak irakurri beharra dauzkagu, bale? Normalan egiten ez dena, baina egin beharko genukena, bale? Eta bertan adieraziko zaigu, bueno, zertarako da aplikazioa, zarpenak, eta bale? Beraz, hori
irakurri, bale? Bertan agertzen daukazute, ze puntu zertarako da aplikazio hau, hasierako ezarpenak, abisoaren kanala, segurtasuna eta datuak zerbitzuaren arduradunak, bale? Segurtasun datuak eta hori, adieraziko dugu jasotzen den informazio horrekin zer egiten den, informazioa nola gardetzen den, zerbitzuaren arduraduna zein den, zeo zer nora reklamatu behar baldin badaukagu, nori reklamatu behar diegun, informazio guzti hori, altalo honetan ikus dezakegu, bale? Beraz, hemen beti bezala onartu beharra daukagu, ez badugu onartzen, ezingo dugu zerbitzua erabili, bale? Beste zerbitzu askorekin gertatzen den bezala. Eta hasi aurretik, bale, txartelen kontuekin hasi aurretik zer gertatuko da? Aplikazioak eskatuko digu pertsona bezala identifikatzea, bale? Oda, zein garen eta horren arabera gero txartelak sartzeko aukera izango du, baina lehenengo sistema jakin barra dauka nor garen, bale? Erabiltzaile bezala. Eta nola egiten dugu hori? Bi aukera dauzkagu, basikamente, bale? Alde batetik bakua, izenpeke eskaintzen duen ziurtagiri digitala, eta bestaletik DNI edo nan elektronikoa, edo beste edozein ziurtagiri digitala, bale? Baina txartel modukoa esan genezake. Beraz, horietakoren bat baldin badaukagu, hori ere bilizakegu identifikatzeko, bale? Bakuaren kasuan, ez badokazute, non eskatu ezakezute? Gaur egun online eskatu ezakezu, bideokonferentzia bidez, adibidez, bale? Edo beste aukera izaten da, adibidez, kazetagunean aurkeztea, bale? Itzordu bat eskatu, zuen kazetagunean, edo gertuen dakoazunean, edo hobeto datorkizuen kazetagunean itzordu bat eskatu, bakua eskatzeko, zuen denairekin aurkezten zarete kazetagunean, eta horrekin zuen bakua aterako genuke, bale? Eta baku horren bitartez, nik Patrika Digitala aplikazioan identifikatzen zarete, bale? Bakua, hiru datuetaz osatuta dago, bi finkoak eta bestea nolabait aleatorioa, bale? Finkoak direnak zeintzuk dira, DNI-a, DNI zenbakia letra eta guzti, eta beste bigarren datu hori pasaitza, bale? Bakua ateratzen dugunean, gure kontu aktibatzeko momentuan pasaitz bat jartzen dugu, bale? Eta hirugarrengo gauza izaten da, lehen esan duan bezala, kasu honetan hirugarrengo datu hau aleatorioa da, eta bakua erabiltzen dugun bakoitzean, SMS bidez kode berri bat bidaltzen digute, bale? Eta hori da eskatzen diguten hirugarrengo datua identifikatu ahal izateko, bale? Beno, aplikazio instalatu dugu, baimen eman diogu notifikazioak eta kamera erabiltzeko, gero honen dokumentazio irakurri digu eta ezarpen horiek onartu egin ditugu, eta azkenik bakuarekin identifikatzen gara, bale? Orain arte hori da ikusi duguna, behin identifikatuta orain ja txartelak sartzen utzen dugu, bale? Hemen ikusten duzen moduan, pausos berdinak dauzkagu, bale? Nola lortu txartel kredentziala? Txartel edo kredentziala aukeratuko dugu, gero tratamendu jarduaren erregistroan hartzen dugu, eta datuak partekatzen ditugu, bale? Dagokion sailari eskatuta, bale? Basikaki edo laburtuta, behin bakuarekin identifikatuta, nola sartzen ditugu txartela? Aukeratu behar dugu zen txartel gehitu nahi diogun, bale? Horren arabera ere datu batzuk eskatu dizkigu, eta pausoak jarraitzea da, bale? Nahiko sinplea da. Irudian ikus dezakezu lehenengo pausoan, datu eskaeren zain, gero txartela kredentziala jasotzen, eta hirugarrengo pausoia jasotako txartela edo kredentziala, bale? Hau da, bukatutakoan ja, txartela agertuko litzateke forma horrekin, bale? Txartelak berak izango lukeen irudi horrekin, bale? Nahiko sinplea da, bale?
badirudi oso zaila, baina ez da zaila. Pausoak jarraitza da, ondo irakurri aplikazioak eskatzen dituen datuak, edo pausoak jarraitu ahal izateko, eta listo, bale? Kasu honetan, hemen ikusten duzue, bale? Osasun txartelaren irudia, bale? Kasu honetan, hor jartzen du izena bizena, bere zenbakia, zein ordutan eginda, bale? Eta beran, agertzen da txartelaren informazio gehiago, bale? Eta QR kodea, nolabait gure txartelaren bertsio digital izango litzateke, bale? Hau da, norbaitek gu identifikatu behar baldin bagaitu, QR horren bitartez, eskaneatuta identifikatzeko aukera dauka, bale? Beraz, gu farmaziara joan ezkero eta hau eskatzera, aplikazioa irekitzen dugu, osasun txartela aukeratzen dugu, bale? Eta QR horren bitartez identifikatzeko aukera daukate, bale? Beste aukera bat, lehen aipatu izuen bezala, liburutegiko bazkide txartela, bale? Hemen ere, ikusten zuen, irudi bat agertzen da txartelak izango lukeen diseinuarekin, bale? Eta kasu honetan ez da QR kode bat, baizik eta barra kode bat, bale? Gero ere, horreire zein dan gure bazkide zenbakia, izena bizenak, eta bale? Hemen ere, beste txartelarekin agertzen den bezala, antzeko datuak agertuko dira, bale? Baina hori txartelaren bera pixkat aldatu egingo dira, bale? Ze danak ez daukate ezaugarri berdinak eta erabilpena ere desberdina da. Txartelak gehitzen goazen enean horrela geratzen da aplikazioa, bale? Guk txartelak behin sartuta, aplikazioan sartzen garenean, hori da ikusiko genukena, bale? Guk sartutako txartelak. Ez baditugu sartzen, ez dira agertuko, bale? Ez dira automatikoki agertzen. Guk sartu baritugu lehen aipatu da bezala, bale? Eta gero azpikalden, lau ikon izango ditugu, patrika, hor txartela dauzkagu, zerbitzuak, ze zerbitzu dauren nolabait honekin binkulatuta, QR kode bat, eta mezuak bukatzeko, bale? Zerra direzi behar baldin dute aplikazioaren inguruan, horren bitartez egin daiteke. Eta goikaldean daukazute, aplikazioaren aldaketa txiki batzuk egiteko engranajeko irudi hori, bale? Ajustes edo deitzen dana. Lehen ere, aipatu dut udaletxe batzuen kasuan, badaukatela nik Patrika Digitala erabiltzeko aukera, bale? Kasu honetan, adibidez, irudia Santurtziko udaletxearen adibide bada, bale? Eta nik Patrika Digitala hau erabili dezakegu adibidez padeleko kantxak edo reserva egiteko, bale? Adibidez dela da, azkenen udaletxe bakoitzak bere zerbitzuak erabakitzen ditu eta udaletxeak berak erabakitzen du ze zerbitzu nolabait jartzen dituen nolabait honen bitartez edo beste sistema den bitartez, bale? Baina, suposatzen da, hemendik aurrera, geroz eta udaletxe gehiago, beraien sistemak gauza hauetara, sistema honetara nolabait gehituko direla, bale? Gauzak moldatzen joan dira, sistema hauek ere, hori, moldatu egin behar dira, bale? Orain arte udaletxeak zeukaten sistemak, segurasko ez daude prest, eta aldaketa batzuk egin behar dira, nolabait sistema hau nolabait barneratzeko, bale? Horregatik esaten nik ez dakit zein den udaletxe bakoitzaren plana, baina suposatzen dut udaletxeak eta Eusko Jaurlaritzak honen inguruan hitz egin dutela eta udaletxeak beraien zerbitzetara nolabait sistema hau sartzen joango direla poliki-poliki, suposatzen dut ere udaletxe handienak hasiko direla txikienak baino lehenago, sistema hauek nolabait ez hartzen. Azkenean gaitasuna handiagoa daukatelako sistema informatiko hauetan aldaketak egiteko eta horrelako gauzak egiteko, bale? Laburbilduz,
Nik Patrik Digitala, aplikazio zorro digital gisa, balio digu plastikozko txartel gisa eraman ohi diren dokumentuak eramateko. Bale? Hau da, orain arte identifikatzeko eramaten genituen plastikozko txartel horiek, bale? Bueno, identifikatzeko edo zerbitzu konkretu bat nolabait erabila izateko, bale? Gazte txartela bezala edo udaleko kirol txartela bezala, orain arte kirol txartel fisiko bat baganukan gaur egun, telefonaren bitartez identifikatu gaitezke plastikozko kirol txartel hori eraman gabe, bale? Hau da, nolabait, nik Patrika Digitalaren erabilpena, bale? Txartel fisikoa erabili beharrez izatea telefonon daukagulako, bale? Edo nork eskura izan dezake, bere egiaztagiriak telefono mugikorrean modu seguruan, bale? Lehen ere aipatu dizuet. Ez da ehuneko ehun seguru, baina gaur egun ez dago teknologiarik ehuneko ehun segurtasun hori bermatzen duena, bale? Baina hori kontuan baldin daukagu, aplikazio hau oso seguru da, bale? Nahiko gaur egun erabiltzen diren segurtasun sistemak erabiltzen ditu, bale? Bankuetan eta erabili daitezken sisteman oso antzekoak, bale? Beraz, segurtasun aldetik oso segurua da. Beraz, aplikazioa eskargatu, baimenak eman, bai notifikazioak eta bai kamera erabili izateko, bestela ez du behar bezala funtzionatuko, eta ezarpenak onartu, identifikatu ziurtagiri digital batekin, bai bakua edo bai beste dozen ziurtagiri digitalarekin, vale? Eta behin ja identifikatuta dela, gure txartelak sartzen jango gara, vale? Eta sartzeko momentu horretan, hori, ze txartel aukeratu nahi dugun sartzeko, eta aplikazioak berak eskatuko digun informazio bat sartu beharko dugu, nolabait txartel hori altan emateko, bale? Hori izan da guztia gaurkoz, ikusten dudanez, ez dezute zalantzarik idatzi komentarioen atalean, orain daukazute momentua, zalantzarik baldin daukazute idatzi mesedez, eta argitzen saiatuko naiz zuen zalantza horiek. Badakizue urtea bukatzen dagoela, vale? Eta dagoeneko etzaizkigu hitzaldi asko gehatzen, ostegunean beste hitzaldi badokazue, bueno, hau bera baina gazteleraz, hurrengo astean hitzaldi berri bat, Gabonetako abestien inguruko aplikazioen inguruko hitzaldi bat izango da, eta gero ja urtarrian berriro hitzaldiekin bueltatuko gara, hitzaldi berriekin, vale? Inteligentzia artifiziala, notiziak nolabait konpratzeko notiziak egiazkoak edo gezurrezkoak diren, artxiboak konprimitu deskonprimitzeko, PDF-en inguruko aplikazioen inguruko hitzaldea ere izango dugu, bale? Bakizue hori, astero daukazuela hitzaldi berri bat. Aste hartetan euskeraz izango da, ostegunetan gazteleraz. Bueno, zalantzarik ez daukazutenez, hemen utziko dugu, bale? Mila esker gaurkoan hemen gurekin egotagatik, eta hurrengora arte. Agur!